Baiona txikiko ostalariek 2023an sortutako kasu garagardoaren proiektuak garatzen jarraitzen du. Erabaki genuen proiektu bat egitea elgarrekin, Baiona txikiko ostalariekin. Eta beraz, atera genuen garagardo bat, La Superbe garagardotegiarekin IPA delako bat atera genuen. Diaz egin genuen beraz Bobsbirekin garagardo txuri bat, eta aurten, Abaratia garagardotegiarekin hori bat, Pale Ale delako bat. Hirugarren garagardo eta edizioa aurten Abarratiarekin eta inoiz baino ostatu gehiagotan. Hasi ginerarik, ez dakit, 10-15 bat ginen, eta aurten 30 pasa, beraz kasik ostatu eta jatetxe guztiak parte hartzen dute, eta beraz proiektua ongi aintzinatzen da ez. Elkarlana sustatzen duen esperientzia bat. Guretzat garrantzitsua da pixkat zerbait egitea amankomunean, hori garrantzitsua da, gure auzoa batzea hori garrantzitsua da guretzat, eta erakusteko gai garela elgarrekin zerbait egitea, eta zerbait herrikoia, eta proposatzeko zerbait berria, bai. Ostiraletik goiti, aurtengo fritu edo garagardoa dastatzeko aukera. Aurkezpena helduden ostiralean, ekainaren 13an, beraz arratsaleko 6 Baiona txikiko ostatu guztietan, eta geroan ikusiko dugu, baina bai, helburua da segitzea, eta urtero beste garardo bat egin, eskual herriko garagardotegi batekin.